Orain dela 5 urteko istorioa kontatuko dizuet. Kuadrilla osoa Urduñara elkarrekin joatea pentsatu genuen. Gutako batzuk oso tripa handiak direnez, janari ugari eraman genuen. Baita parrillatxo bat ere, txuletak erretzeko. Bigarren egunean gertatu zen istripua. Sua pizten ari ginela, ikaragarrizkoa izetea altxa eta inguru guztiak sua hartu zuen. Sustoaz gain, ikaragarrizko isuna ordaindu behar izan genuen. Debekatuta baitzegoen sua piztea. Gu akordatu ere ezkinen egin ordea. Nire lagun bati gertatu zitzaiona kontatuko dizuet. Oporretan zegoen Hueskan, eta eskarmentu handiko mendizalea denez, gertu dagoen Monte Perdido igotzeko plana egin zuen. Bakarrik abiatu zen, goizean goiz, furgoneta hartuta, motxila beteta zuela. Gauean ordea, haren arrastorik ez zeukan bere familiak. Urrengo egunera arte ez zuen bere berri izan. Nonbait, berandutu egin zitzaion, eta eskuko telefonoa furgonetan ahaztu zuenez, ez zuen modurik izan etxera deitzeko. Gaua mendiko txabola batean igaro zuen, bakarrik. Onik zegoela ikusita gustura denak, baina haze sustoa. Duela 2 urte gertatu zitzaigun. Gorbea aldera joateko plana egin eta motxila hartuta, ze guralde egingo zuen begiratu gabe, autoa hartu eta asteburu pasa joan ginen bertara. Iritsi orduko ordea, buelta eman behar izan genuen, ikaragarrizko euri jasa ari zuen eta, bai zorte txarra. Ondo gogoratzen dut egunura. Neu izan bainitzen mendira joateko ideia izan zuena. Joan den apirilean, eguraldi zoragarria egiten zuela ikusita, lagun batzuei deitu eta Aiako harria mendira joatea bururatu zitzaidan. Ez nuen kontuan izan ordea, gure lagunetako bat, Mirari hain zuzen, haurdun-zegoela, eta mendira joateko proposamena luzatu nien, baina zehaztu gabe nora joateko asmoa nuen. Elkartu ginenean ordea, Mirariren egoeraz jabetuta, beste norabait joatea hobea izango zela adostu genuen. Azkenean, mendira igo ordez, paseotxo bat eman genuen Oiartzungo Arditurri bidegorrian. Iazko udan izan zen. Horreagara joan nahi genuen, Doneiakue bideari hasiera emateko eta handik aurrera 10 eguneko kostaldeko bideari jarraitu. Bizikletak eta traste guztiak hartuta autoz abiatu ginen etxetik. Horreagaraino iritsi ginenean ordea, jendez gainezka zegoen aterpetxea. Eta beraz, autoan bertan lo egin behar izan genuen. Beste hainbeste gertatu zitzaigun urrengo egunetan ere, toki guztiak beteta zeuden eta. Azkenean, 3 egun beranduago, etxera bueltatu behar izan genuen. Neka eginda, ez baikenuen ondolo egin ahal izan.